Eguerdion, ongi etorriak kristau fededunok. Ez digu jainkoari buruz dotrina bat eman nahi Jesusek. Ez baita ez filosofoa, ez teologoa. Jainkoaren zuzentasuna eta nagusitza ezartzeko, gizakiak eta gizarteak landu beharko lukeen aldaketak arduratzen du Jesus. Bihotz berritu zaitezte eta sinestu berri ona. Bihotz berritzea ez da gauza batzuei uko egitea edo neke edo zigor batzuk onartzea. Bihotz aldaketa ez da soilik jainkoagan sinestea. Kontzientzia heldu eta zuzen batean, jainkoaren nagusitza onartzea da. Bihotz aldaketa ez da derrihorrean ezartzen. Jainkoak maitasunera egiten digun konbitea onartzeak berritzen du bihotza. Konbite egin zaigu, gure aukera da onartzea edo ez onartzea. Aztertu dezagun zertarako bidatzen gaituen Jesusek Eukaristia honetan. Zutik jarri eta kanta dezagun. Igandean du sortarazia, jauzerokoak argia. Igandean du maite zegina, ondoko lehen eguna. Denok batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Igandean du Kristo kasia, piztu beharren bizia. Zuei bake, zuekin nago, munduak mundu dira oino. Igandean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristoren bakea eta maitasuna beude zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Jesu Kristok deitu gaitu berriro ere, denok batera beraren heriotza eta piztuera ospa ditzagun. Hasiera honetan, pantailan azalduko zaizuen jubileuko otoitza errezatuko dugu denok bat eginik. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den Jesu Kristorengan eman diguzu fedeak eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak esna dezatela gugan zure erreinuaren etorreran itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizaria eta kosmosa ondoko duten evangelioaren azien ereile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko leia,
eta isur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta gaintza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta isilean, sar gaitezen geure barrura, eta barruenetik eskadezagun erruki berrizailea. Jesus jauna, galduta zegoenaren bila, etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guztion salbamenerako bizia entregatu duzuna. Cristo erruki. Cristo erruki. Jesus jauna, seme alaba sakabanatuak bazte, baketzera dituzuna. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra. Eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Denok, aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jaudi eta eder zaitugulako, gorazu, behedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa,
zuzendu zeure gogara gure jarduera, zure seme maitearen izenean fruitu on ugari eman dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eseri. Morrontzatik askatua izan den herriak eskerroneko batzar batean hasten du bere egoera berria. Jainkoaren hitza entzun eta eskaintza irakurtzen ditu eta baietza ematen dio. Hala esango digu Nehemiasen liburutik hartuko dugun irakurgaiak. Esta es la nueva alianza. La palabra de Dios leída por el sacerdote Esdras es la que revela su presencia, establece la relación Dios-hombre y crea así el pueblo de Dios. Escuchemos. Nehemias liburutik. Egun haietan Esdras apaizak Moisesen legearen liburua ekarri zuen, gizon emakume eta ezaguera zuten guztien batzarraren aurrera. 7. hilaren lehen eguna zen, eta goizetik eguerdi arte, ur atearen aurreko plazan batzar osoari irakurtzen aritu zitzaion. Herri osoa adi-adi zegoen legearen liburua entzuten. Esdras lege maisua hartarako egina zuten ohotza gainean zegoen zutik. Esdrasek liburua zabaldu zuen herri osoaren aurrean. Bera denen gainetik jarria baitzegoen. Liburua zabaltzeaz batera herri osoa zutitu zen. Gero Esdrasek jainko handia goretsi zuen, eta herriak eskuak jasorik, amen, amen erantzun zuen. Ondoren makurtu eta lurreraino auspestuz jainkoa gurtu zuten. Lebitarrek argi eta garbi irakurtzen zuten jangoikoaren legea, esanahia azalduz herriak ulertzeko eran. Herri osoak negarrari eman zion legearen hitzak entzutean. Orduan Nehemias gobernariak, Esdras apaiz eta lege maisuak eta irakasten ari ziren lebitarrek esan zioten herriari. Gaurko eguna jaunari, gure jainkoari sagaratua dugu. Beraz, ez egon triste, ez negarregin. Gainera esan zieten, zoazte eta jan haragi guria, edan ardo gozoa, eta bidali janaria ezer prestaturik ez dutenei ere. Egun hau jaunari sagaratua baita. Ez atzekabetu, jaunaren poza baita zuen indarra. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jauna betiko biziarenak zure izan. Denok? Jauna betiko biziarenak zure izan. Jaunaren legea bikain, barren arnaz berritzen du. Jaunaren mandamendua fidagarri, heldu gabea zurregiten du. Jauna betiko biziarenak zure izan.
jaunaren pozgarri, jaunaren agindua dizdiratzu, begien harrigarri. Jauna betiko biziarena zure hitza. Eliza giza gorputzaren antzekoa da. Era askotako eginkizun eta zerbitzuak daude Eliza, eta ezin dute lan egin bakarka. Los servicios y ministerios que implican autoridad son los que menos aislamiento pueden funcionar, ya que deben servir de base. Escuchemos de la carta de San Pablo a los Corintios. San Pablo apostolua Korintotarrei egindako lehen gutunetik. Senideok, gorputza bat izanik ere atal asko ditu, baina atal guztiek asko izanik ere gorputz bat bakarra osatzen dute. Gauza bera gertatzen da Kristorekin ere. Gu guztiok, judu naiz greziar, esklabo naiz libre, espiritu bat berarengan izan gara bataiatuak, gorputz bat bakarra egiteko. Eta guztiok espiritu bat beretik edan dugu. Gorputza izan ere ez du atal bakarrak osatzen, askok baizik. Gehiago oraindik, makalenak iruditen gorputz atalak beharrezkoenak dira, eta duintasunez gutxieneko iruditzen zaizkigunak itzal eta begirune handiagoz inguratzen eta zaintzen ditugu. Izan ere, beraz, ohorogarri direnek ez dute arreta horien beharrik, jainkoak berak gorputza eratzea. Berez, ohoregabeko ziren atal begirune handiagoa eman zien, horrela ez dago zatiketarik gorputzean, eta atal guztiak bata besteaz arduratzen dira. Atal batek min duenean, min dute gainerako atal guztiek harekin, eta atal bat ohoratua denean, poza dute gainerako guztiek harekin. Zuek, beraz, Kristoren gorputza zarete, eta zuetako bakoitza gorputz horren atal. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Bere herriko biltzarrean, bere salbamen eginkizuna eta zeregina agertzen du Jesusek. Berri ona eman pobrei, askapena katibuei, ikusmena itxuei. Eginkizun bide hontatik kanpo sortu nahi den bizikera eta kristautasuna, eleiz sortzaileari saldukeriz erantzutea litzateke. Jesus berari entzun behar diogu orain evangelioan. Ireki ditzagun geure belarri eta bihotzak jainkoaren nahia gogoan hartzeko. Hitzegin nahi digu Jesusi, esker ona agertu nahi diogu orain zutik jarri eta aleluiaka. Denok aleluia.
behar zuei berri ona ematera bidali nau jaunak. Gatiboei askatasuna hots egitera. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik Aitzazuni jauna. Teofilo agurgarri, asko saiatu dira gure artean gertatutakoen kondaira idazten, hasieratik beren begiz ikusi eta gero hitzaren zerbitzari izandakoek jakinarazi zigutenei jarraituz. Nik ere hasieratik guzti hauek arreta handiz aztertu ondoren, denak ari egokian zuri idaztea erabaki dut. Hartu dituzun erakutsien egia ezagutu dezazun. Aldi hartan, Jesus espirituaren indarrez Galileara itzuli zen, eta haren izena lurralde hartan guztian zabaldu zen. Hango sinagogetan erakusten zuen, eta guztiek goresten zuten. Jesus Nazareta joan zen, bera hasi zen herrira, eta larunbatetan ohitura zuen bezala, sinagogan sartu zen eta zutik jarri irakurgaia egiteko. Isaias profetaren liburua eman zioten. Liburua zabaldurik, profetaren hitz hauek aurkitu zituen. Jaunaren espiritua niregan dago, bera gantzutu bainau, behar zuei berri ona emateko. Gatibuei askatasuna, eta itzuei ikusmena hotsegitera bidali nau, zapalduei askatasuna ematera, jaunaren grazi urtea hotsegitera. Liburua bildu ondoren, laguntzaileari eman zion eta eseri egin zen. Sinagogan ziren guztien begiak, hari begira zeuden. Bera honela hasi zitzaien hitz egiten. Gaur bete da, orain entzundu zuen liburu santuko hitz hau. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, alleluia, Kristau senideok. Orain bi igande, Jesusi buruz bere bataiokoan, bi aitormen hauek entzun genituen. Bat, beste herritarrekin batera bataioa hartu ondoren, Espiritu Santua jaitsi zitzaiola gainera. Eta bi, zeruko mintzoa etorri zela zerutik honela zioena. Zu zaitut neure semea, neure maitea, zu zaitut atsegin. Aitorben hauen arabera, Jesus ez da edozein.
eta bere egitekoa ere ez da nolanahikoa izango. Aurreko igandean, Kanako ezteietan, eta gaur, Nazareten, Jesusek bere predikazio publikoari ekiten dio. Bere herriko sinagogan, Isaias profetaren hitzok irakurtzen ditu. Jaunaren espiritua nire gainean dago, hark gantzutu bainau behar zuei berri ona emateko. Gatibuei askatasuna eta itsuei ikusmena hotsegitera bidali nau, zapalduei askatasuna ematera. Jaunaren onginai urtea hotsegitera. Hori esan da gero, liburua itxi eta laguntzaileari ematen dio eta eseri egiten da. Denak sinagogan begira zeuzkan. Eszena hau arnasari eusteko modukoa da. Bete-beteko isiltasuna eragiten die Jesusek bere herritarrei, eta baita guri ere. Eta atentzio osoz erne jartzen ditu, eta gu ere bai. Zer esango dien, zain. Beste ezer baino lehen, esan dezagun, sinesteko edo ez sinesteko, Jesus Nazaretarrak atentzio bizia eman ziela bere ingurukoei, eta geroztik bere inguruan atentzio bizi hori eragiteko gaitasuna duela gizon honek. Ez da propagandaren poderioz piztu daitekeen atentzio kurioso azalekoaren antzekoa. Ez, bestelako atentzio min bat da sakonantzean bilaketan bizi denari sortu dakiokeena. Baina itzul gaitezen Nazareteko sinagogara. Erne dauzkan entzulei hitzok esanez hasten zaie Jesus. Gaur bete da profezia hau entzun didazuen ontzat. Esaldi trinkoa da hau. Zer ari zaigu esaten Jesus? Batetik, Jainkoaren onginai urtea, Jainkoaren betidaniko salbamen asmoa martxan jarri duela berak. Jesusen gaur bete da profezia hau asko esatea da, dudari gabe. Hau da, berarekin, Jesusekin, Jainkoak egiaz lur hartu duela gure artean, eskura ematen zaigula, eta bene-benetan gurekin eta gure alde ari zaigula, baina hori bete-betean orain arte ez bezala. Hori batetik. Eta bestetik, Jesusek esaten digu, entzuten didazuen ontzat gertatzen dela mirari hori gaur. Guk, Jesus jaunarengan sinesten dugun kristauok, gero hobeto dakigu fede honi ezin diogula eutsi, berak behin eta berriz aurrez aurre hartzen ez bagaitu. Horixe egiten ari zaigu orain Eukaristia honetan, Nazareten bere herritarrekin bezala. Gure itxutasunean, gure askatasun faltan, bizitzari gaina hartu ezinean, etsipenaren arriskuan eta abar gaudelarik, aurrez aurre hartzen gaitu Jesusek. Gure borondate on hutsez
ezingo dugu berritu berarenganako eta bidali digun Jainko Aitarenganako fedea. Geure pobrezatik utz diezaiogun espirituari sinestera, Jesusengan sinestera bultzagaitzan. Eta ekarri eta ematen zaigun berri ona onartuz bizi gaitezen. Horretarako laguntza guztiak behar ditugu. Baina bigarren irakurgaian esan zaigu, kristauok Kristoren gorputza osatzen dugula. Hau da, gure arteko solidaritza eta elkartasuna handia, estua dela. Eta besteak beste, elkarri laguntzerakoan, Jesus Jaunarengan sinesten ere elkarri lagundu behar diogula. Aulenak, eta denok gera aldika aulenak, jaso dezatela sendoago daudenen, fedean sendoago daudenen laguntza. Elkar animatu gaitezela, Jesus behin da berriro aurkitzera. Bera eskaintzen eta ematen baitzaigu. Jarrai dezagun Eukaristia ospatzen. Jainkoari gure alde egin duen eta egiten ari den salbamena eskertuz eta eskatuz. Eta beti gogoan izan dezagun, Jaunak berritzen digun bizi berriak ez digula luzituko, bere egiazko testigu ekintzaile izanez bizitzen ez bagera. Aldamenean inguruan ditugun itsu, gatibu, zapaldu, beharrean diren urko guztien alde. Horrela izango gera itxaropen sortzaile. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue Jainko Aita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure Jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure Jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Aurkez diezazkiogun guztion aitari gure eskariak, gogoan izan ditzagun premia larrienak. Entzun Jauna eskatzen dizugu. Entzun Jauna eskatzen dizugu. Otoitz egin dezagun, Jesukristorengan sinesten dugun guztion alde. Aitaren errukiaren testigu argi izan gaitezela, eta bere maitasunak ematen digun itxaropena bizi dezagun gizon emakume guztien aurrean. Eska dezaiogun Jaunari, entzun
Otoitz egin dezagun, kristau sineste guztietako fededunen alde. Denok batasunaren alde saia gaitezen jatortasunez. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen dizugu. Etorkin eta errefuxiatuen alde, kristau erasotuen alde. Jaunak espirituaren indarrez gantzutu ditzan, duintasunean bizi eta berri onaren testigu leial izateko. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen dizugu. Geure alde eta gure elkarte honen alde. Jainkoak eman dizkigun doain ederrak, elkartearen zerbitzura erabil ditzagun. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen dizugu. Entzun aita ona gure eskariak eta isur ezazu zure maitasun gozoa mundu guztiaren gainera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. bihotz barnez pobrea, haien abaida zeruetako erreinua. Otzan eta ez dia, agindutako lurraz baitira jabetuko. Senideok egigun otoitz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Begira, jauna, begionez gure eskaintzari.
eta sagara ezazu zeure espirituaren indarrez. Guretzat salbamen sakramentu gerta dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunakan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Badakigu zure ahalmen handiaren egintza dela, gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza ematea. Eta gure izate hilkorretik ateratzea hain zuzen sendabidea. Horrela, gizon baten bidez galduak zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen dugu, aingeruen taldearekin batera. Beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin dizagula guk ere geure kantu osak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerurrak beterik dauzka zure dizira. Osana zeruko jeneta, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko jeneta. Santu zara bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien, esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zara da jauna, zu berriz etorri arte, aldekua berriora. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala urrearen. Emakuzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, gure zortunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu uziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari, eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuken zendozu
munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuken zenduzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuken zenduzu munduko pekatua. Ona hemen Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak kentzen duena, eta Jainkoaren onginaia gauzatzen, gaurkotzen diguna. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esatzu hitz bat eta sendatuko naiz. Azken afari ezkero jauna, gure janari zuzera, kanta dezagun denok. Azken afari ezkero jauna, gure janari zuzera, agindu gozoz lotu ginduzu, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputzak lotzera. Zuaitz gerria adarranekin, bat egiten den antzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputzak lotzera. Zuaitz gerria adarrarekin, bat egiten den antzera. Batasun honek eskatutzen du, harimak ere batekin. Buru bihotzez bizi gaitezen, bat eginik zurekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zuk jarritako maite legean, ez genuke nahi utsegin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zuk jarritako maite legean, ez genuke nahi utsegin. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, bizi berriaren grazia eman diguzu. Egizu, postu gaitezela beti doain honetaz.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesusen espiritua ari denean, eta lotuera guztien askapena hotsegiten denean, betetzen da Jesusek agindua. Horregatik, Eukaristian biltzen den elkartea misiolaria da, eta Jainkoaren agintzarien zabaltzaile. Jainkoak egin digun agintza zabaltzen eta aldarrikatzen du esker onez. Evangelioan entzun duzuen nere hitz hau gaur betetzen da, esan digu Jesusek. Ez ahaztu Jesusen agintzaria. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak